Euskadik atzerriko herriekin dituen harremanak mantendu eta bultzatu behar ditu herri moderno eta aske baten benetako irudia kanpoan azaltzeko. Hauxe izan da lehendakariak Euskadiko gorputz kontsulararen aurrean jarritako helburua. Egungo gizarte modernoen indarra ez datza leku jakin batean. Funtsean beren hiritarrek gauzatzen duten harreman multzoa da. Hemen bizi garenon eta kanpoan bizi diren pertsonen arteko harremanak osatzen dute Euskadik munduan izan dezakeen indarra, eta zuok zarete harreman desberdin horien ordezkariak. Kanpoko herriekin dauden harreman ekonomiko, turistiko eta kulturalak Eusko Jaurlaritzak bide honetan egiten ari den lanari esker sustatzen ari dira. Baita Euskadiko kontsulen esfortzuari esker, egun hauetan bizitan daudenak.